Ba, gure txian euskera zitzen da beti, e, nire zenarra nama hizkuntza ez da euskera, baina aspaldinanik beti euskera zitzen dugu, baina bueno, jakitun gara zelako tendentzia edo itxurak daren euskeraz ba, lagun hartian eta euskera erderara erdera jotzeko... eta ba, bueno, barduan ba, alba da, alde zaurretik prebenidu guzti hori, e, guk nahiko genduke gure zeme alabek euskeraz euskera aukeratzia bizitzeko, danerako, eta euskera maitxatzia, eta euskeraz jardutia. Ez, nire zeme alabako ondekan txikisa iruta zei urte da euskera orduan euskera zeitzen dabe, baina, bueno, poliki-poliki, zarrenak, ja, ba, telebista saioak gogogo ditxuanak, ja, azten hori beste saio mota bat gustatzen azte jako, e, gaur komentatzen zebe moduan, erreferentiak txikitxan, ba, bai igual papirretxe eta porrotz, baina pixkat koskortzen azten dian ez da oin beste referente euskaldun, eta orduan ba eurek bai, e, seduzidu sentitzen dian moduan mundu horregaitxek eta mundu horrekin batera ardera doia. Gustau jatan estres linguistikoan e, ikuspuntu hori ez neukan sekula pentsauta, baina e, xelebria da pentsatzea azkenian ele biduna garanok da kaula ardura edo estres hori ezateko, oin nola zikote elkarrezketa hau, zein datorren horre jakingo dau, ez dau jakingo, ondo hartuko dau, eta hori guk heldu kudeatzen akudeatzen dau ba, beste erabatera, baina umiek askotan ba, ez da erresa, eta orduan, duan, ba, bueno, ulertu inbio. Ulertu inbio, momentu batzuetan, igual, erdera zengo da dielako, zeo ze talde horretan onartuak izatean nahiko da bueno, hori gauzok identifikau, eta baldin badak ez zukertauko dala, ba, saiatu eraren batera, ba, esatez alde zaurretik hitz egin da, esaten magustoko jakulak, guri eurek euskera zeitzia, Hola, da, ikasten, ikasten horrengo saioetan gauza interesgarriak ikasiko menditzugu.